Arratsaldeon, Korka, izazu zure buruaren aurkezpen txiki bat. Bai, ni Gorka Laurnaga naiz, oraia 28 urte luze batut, Elizondarra, eta, klima aktivista, ez dakit etiketa birabiltzen. Klima aktivista etiketa ezagite erabiltzen aldugun, baina, hoixen da etiketa apropos bat edo, orokorrean ez, jende handiz bezala gai sozialekin kezkatue eta bereziki pixkenaka ingurumen aferekin gero eta kontzientziatuago, hori da gure garaiko ez, arazo larrienetako bat, eta eremu horren barnean, kasurai bereziki, klima aldaketarekin eta klima aldaketak behar dituen konponbide eta irtenbidekin kezkatu ibiltzen gara eta hortan nahitzen gara, gero bertze lanetan, baina oraingoz behintzat hobi bezala hori aukeratu du klimaz eta gai horiez ikaste alde neurri. Eran, esatari lanetan ari zen zarela, bere garaian Xaloan ere saio bat egin zenuen, 52 kapitulu hain zuzen ere, klima aldaketari lotuak, Nafarra ekologikoa izena zuena. Nola hartu zenuen, ze ideakin hartu zenuen klima aldaketaren kontu hori eta konzeptu hori? Nafarro ekologikoana ideia interesgarri izan zen, eta gainera eskertu Xaloi, proposamen hoi iteagatik, horren aukera mateagatik, eta batez ere saiakera izan zen Nafarroako mapeo bat itea nola baitere, ez? Ingurumenaren aferak Nafarroan nola lurreratzen den, Nafarroan ditugun ditugun eremu desberdinak, ditugun problematika desberdinak baliatuz, kontu hau enfoke desberdinetatik lantzea, ez? Baina hoixen izan zen saiakera, beti erraten da ingurumen arazoak lokalak direla, ez? Lokalak eta globalak aldi berean, eta beraz, solasten garen gauza guztioek eta kontzeptu handi horiek, aldaketa klimatikoa, ozonoaren, ez? Arazoa, materialen gutxitzea eta halako arazoan dana bat nola zertan gelditzen ziren hemen gure inguruoketan, ez? Eta orden, uste dut 52 kapitulotan hain xuxen ere aditu desberdinekin solastu ginen, bai lurraren egoeraz, ez? Solastu ginen bioaniztasunaz, bai lurrazalekoa, baita ureko bioaniztasunaz ere bai, aldaketa klimatikoa, zein ginituen kapitulo pare bat ere bai, eta, gaian dana bat urbanismoaz ere aitu ginen solasian, energiaz, mugikortasunaz, hondakinetaz baitere, ekonomia zirkularraz eta barrez, ez? Eta horrek ematen datzuna da ideia interesgarri bat, panorabika zabal bat, baina bai transmititzen du mezu bat, eta aldaketa klimatikoa dela gai transversal bat gure gizarteko eta eguneroko kontu guztiak ukitzen dituenak, Segurazki hemen gure inguruen ez dago objektu bat ere, ez dago deus ere, ez nire arropan, ez mikroetan eta deus ere, gibeletik ez duena karbono aztarnaik, ez? Eta orduen, ohartzen gara, gauza guzti horieta solastu garela, eta ingurumena zai garenean ez garelai baso batez, ez garai parke natural batez, hai gara autoez, hai gara energiaz, gure elektrizitate fakturaz, hai gara azpiegitura berriztagarriez, hai gara hirien funtzionamenduaz, hai gara nekazaritzaz, non ekoizten diren gauzak, non kontsumitzen den, eta funtsean ere da galdera garrantzitsu bat, da zenbat da nahikoa, ez? Zenbatekin bizi barginen, kusita olako gizarte kontsumistak ez direla jasangarriek, ez? Eta, hoixen izan zen pixket saiatu ginen eta hor dago emaitza. Haunditik txikire hasiz, aldaketa klimatikoa badago? Aldaketa klimatikoa badago, eta aldaketa klimatiko haunditz egon dire historian zehar, bai? Lur planetaren historian zehar aldaketa klimatiko desberdinek egon dire, handana bat, gero gaina aldaketa klimatiko lokalak egon dire, erdiaroko glaziazio txikie eta lakoak ere bai, baina aldaketa klimatikoan fenomeno kontemporaneoa, garaikide horrek gertatzen ari denaren berezitasuna da, segurazki ere, bat antropogenikoa dela eta gainera bere abiadura, ez? Eta hoi grafikoetan arrontongi ikusten da. Emisioen grafikoak uste dituzunean, nola egiten duten goiti,
normalki erabiltzen dena da, ez, atmosferan dauden partikulen metaketa, ez, CO2 partikulen metaketa. Hor ikusten duzuna da, 60. hamarkadatik nola egiten duen izugarri goiti, ez, emisioen metaketa guzi horrek. Baina malda olak usite, abiadura hondikoa izaten alda, baina termino historiko gizakiarretan ez da inbertze. Orain, batzen duzunean termino geologikoetan, orduen, ikusten da gauzaren berezitasuna, ez? Batzen mozu 10.000 urteko perspektiba batean, ikusten duzuna grafikoa da, partes por millón erraten denez, atmosferan dauden CO2 partikulak milioika, molekulak milioika, zenbat ziren, gaur egun 428 daude, ppm. Duela 10.000 urtetik unet, berdin mantendu dire, eta batean egiten duelako estanda bat goiti. Horren aitzinetik 480etan zagon goiti behiti, eta batean, bum, egiten du goiti, 100 urtetan. Eta termino geologikoetan, da poispolo bat piztia bezala, izugarrizko estanda bat. Eta da aldaketa klimatiko unen berezitasun nagusietako bat, eta erramezala bertzea antropogenikoa dela. Eta bere abiaduran, berezitasun horrek gainera gero bitu implikazio handiak, zeren berez ekosistemak, bioaniztasunak, badu gaitasuna aldaketa klimatiko desberdinetara egokitzeko, erramezala geologia, bizitzaren historia guztian egon direlako, baino olako termino azkarretan, lasterretan gertatzen denean, orduenez dago aukeraik egokitzeko, ez? Eta gizakiak eraginda gainera, ez da? Gizakiak eraginda da, gaur egun gainera konsenso zientifikoa handi bat da. Egia da, duela urte batzuk, duela 30, 40 urte horrekin eztabaida gehiago egon zela, zientziaren munduen, baina gaur den egunean eta aterat dituzen azkeneko txostenetan da ondorio nagusietako bat, ez? Hor dago, nazioarteko aldaketa klimatikoaren panela, IPCC-a ezaguna, eta horiek, ateratzen dituzte, 5 urteka goiti behiti, txosten aski mardulak, ez? Aldaketa klimatikoai buruzko zientzia guzia bilduz, azkenekoa 6. da, eta txosten horren ondorioetako bat zen, nolabait ere eztabaida hau etxibarra dela, finkatu dela, egitate bat dela, eta badakigula aldaketa klimatiko hau antropogenikoa dela, hau da gizakien aktibitatearen ondorioz gertatzen nahi dela, eta zehazki, denek dakigun bezala, batez ere, erregai fosilen erretzearen ondorioz. Ez da bakarra, badire bertze kausak baitere, badire berotegi efektuko gaz desberdinak, nitrogeno oksidoa baitere, metanoa eta alakoak ere bai, eta gas horietaz aparte, aldaketa klimatikoa egiten duten bertzelako faktoreak ere badire, ez? Lurraren aldaketa hartzen dutena batez ere, ez? Zuk basoak mozten batuzu, orduen galtzen duzu CO2 baitzeko gaitasuna, eta gainera askatzen altuzu, lasten altuzu CO2 kantitatea handiek, eta beraz horrek ere iten dio karpen bat aldaketa klimatiko horri, ez? Baina, arrazoi nagusia badakigu, fosilen erreketa hoi dela, ez? Eta hoi modu desberdinetan frogatu izan dute, bai? Hor literatura zientifikoan edo gai zientifiko nahiko xeetan sartu barko ginen, egiten dituzten modelazioak ordenagailuen bitartez, kusteko nola izan entzen mundue, edo zein izan entzen klimaren egoera momentoketan, adibidez CO2 antropogeniko guzioik kenduko baginuen, ez? Eta orduen ze trajektoria izanen zuen, aldaketa klimaren temperaturak, munduko bataz bertzekoak, bai? Eta gusten dena da, faktorioik entzen baduzu, orduen klimak berdintxu segituko zuela, aldatzen alda, adibidez, iruzkiaren, goiti behitien arabera, klima edo temperatura horrek ere goiti edo behititen aldu, erramezala glaziazioak eta abar egon dire lehenagotik, baino, hoi ez da gertatu. Azkenoko 200 urtetan edo hoi ez da faktore bat ere importante bat, bai? Faktore nagusia erramezala da,
CO2en metaketa hoi, eta hoi hortan nolabait ere artxibo ezagunenetako bat da Mauna Loan hasitako Hawaien egin zituzten bilketa guzi horiek 1958tik hasita eta orain arte serie historiko luze batean eta hor kusi dute nola erran bezala atmosferan, guk arnasten dugun atmosfera hortan gerota CO2 molekula gehiago badiren eta gainera ikusten zuten metaketa hoi zela beti proportzionala erretzen zen petroleo, gas eta ikatzaren araberean. Beraz, badagoela korrelazio sendo bat eta beraz egitate bat dela giza aktibitate horrek edo aktibitate industrial horrek eragin duela aldaketa klimatiko hauei. Eta aldaketa klimatikoa ukatzen dutenak edo zalantzan jartzen dutenak entzuten dituzunean, eta adibidez, bertze personai batzuk, Trump bezala eta erran daiteke eta horrela solasten direlarik, ze etortzen zaizu burura? Bueno, negazionismo klimatikoa ez pentsa, orain ez dago derrigorrez bere momentu indartsuenean, gezurra badirudi ere. Duela 50 urte edo gehiago, bereziki lehia tenkatu izan zen, Estatu Batuetan eta bertze tokian dana batetan, horren bueltan, ez? Ea antropogenikoa zen aldaketa klimatikoa, ja bazagon aldaketa klimatikoa edo ez, gero ja antropogenikoa zen edo ez, gizakiek sortutako edo ez, eta hor gero gontzien eztabaida haundiek. Historiatzaileek desberdintzen dituzte negazionismoaren beraren, ez? Etapa desberdinek, ez? Hasierako etapa bat, arron, ez? Hasierako negazionismo batean, gero nolabait ere industria lobby fosilerarekin lotutakoa, eta azkeneko hau ja pixket ultraeskuin berri unekin lotutako negazionismo bat izan entzena, ez? Eta argi dagona da, nik uste badirela bi arrazoi handi negazionismo horrek duen inderra izateko, bai? Lehenik eta behin puntualizazio bat. Herrialdez herrialde negazionismo hoi aldatuz gaten da. Estatu Batuetan altuago da, Alderdi Errepublikarraren bozkatzaileen artean oino altuago, bai, igual 40-60 bat izaten alda aldaketa klimatikoaren edo antropogenikoaren negazionista. Europan, seguraski, proportzioa isekikiago da, ez? Europarren 10-20 tarte hortan izanen da negazionista edo gutiago, bai? Beraz, bere neurrien hartu behar da negazionismo horren inderra egierteko, bai? Baina, erran bezala, nik uste negazionismo horren gibelean badirela bi arrazoi nagusi nolabait errateko, ez? Batetik, arazoaren konplexutasune, nik aldaketa klimatikoa badela sinesten dut zientzian konfiantza dudalako, eta hoi hola da. Ez da nik nolabait ere CO2 hoi ikusten aldudalako edo motorren gibeletik atratzen duzun, ez? CO2 hoi gaten delako metatzen. Zerua igual belztuko bazen CO2 metatutako CO2 guzi horrekin igual gehiago sinetxiko ginen, ez? Baina ez da kasue. Orden, iten duzuna da konfiantzazko ariketa bat, gai arron konplexu bati buruz. Eta horrek beti sortzen ditu zalantzak, ez? Zeren negutegi efektua zer den ulertzeak badu bere alde teknikoa, ez? Erran bezala modelizazioetan oinarritzen da, temperatura edo denbora eta klima, ez? Kontzeptu desberdinak direnak ere aldakorrak dire, eta beraz normala da hor zalantza handit sortzea eta jendek erratea, nik hoi ez dut sinesten, ez? Egia da, gero eta gehiago ukaezina bihurtzen nahi dela ere bai, denen bistara, bai? Pirinioetako glaziarrak urtzen nahi direlako, erte baterako, Valentziako dana hor dago, udak nola diren gero eta gogorragokoak, neguetan nola gero eta lur gutia goiten duen, ez? Eta beraz aldaketa klimatikoan ondorioak usten nahi dugu. Baina horren bezala badu alderdi konplexu bat, eta horrek kartzen du zaila izatea momentu batzutan guztioi sineste, ez? Hoi alde batetik, eta bertzetik, bistakoa den bezala, kapitalismo fosila deitzen den horren, kapitalismo fosilistaren, interes korporatiboak izaten aldirenak, ez? Hau da, bistakoa denez, autogintza jakin bati, petrolera etxe handiei, ez zitzaien batre ongi heldu aldaketa klimatikoaren afera hau. Eta gaur egun gauze jakina da, 50. hamarkadan aitzinetik edo buelta hortan ja bazakitela haiek fenomeno hau gertatzen naizela
eta nahita beren kafoinetan altxatu utzi zutela, bai? Eta hoi ez alden gainera giza krimen bat ere bai, ez? Eta gero ondoko urteetan, 80. hamarkadan, zuzenean finantziatu zituzten zalantzaren merkatariak deitu dituztenak, uniburuz zalantza sortzeko, ez? Eztabaida faltsu bat sortzeko. Zer egin zuten? Hartu zituzten zientzialari pare bat, ordaindu zieten, eta zientzialari horiek atera zituzten txosten faltsuak errateko. Ez, bueno, hemen eztabaida bada. Ez dago argi, aldaketa klimatikoa baden edo ez, bai? Eta horrekin sortu zuten zalantza guzioi, bai? Tabakorekin eta minbiziarekin berdin intzuten. Hala ere, konsenso zientifikoa gantzen inposatuz, eta gaur den egunean erran bezala bistakoa da bai. Baina negazionismo horrendako interesa handiek egon dire, eta azkeneko urteoketan erran bezala ultraeskuinaren bai, Trumpen, Europako ultraeskuin desberdinen artean badago lotura handi bat, bai? Eta nolabait ere garai bateko nostalgiarekin ere lotzen da, industria fosilarekin, mehatzaritzarekin eta bar, eta hor, indute halako interesen aliantza bat, bai? Eta hortaz, segurazki ere, Vox eta, Fratelli d'Italia, erran bezala Trumpen alderdi republikarrak eta bar, badute halako tema, aldaketa klimatikoa, agenda 2030 eta halako kontu guzti horiek baztertzen, bai? Beraz, bi kontu horiek, konplexutasuna eta interes kapitalistak horren gibelian. Hor, saio horiek egin zelarik, orduen, hainbat teknikariekin egon zinen, hainbat zientzilariekin, beraien kezka, nola ikusten zintuen, kezkatuak eta ezezkor, kezkatuak eta baikor, badu irten biderik, berandu gabiltza? Bai, klimai buruz solasterakoan kezkatuek. Eta irtenbidetan lantzen airen jendia ilusionatue. Hoi erranen nuke, ez? Eta hoi da nik uste dut gertatzen dena gehien bat. Hasten zenean irakurriz aldaketa klimatikoan eta bere ondorioi buruzko txosten horiek da hola sartzea horroren museo batean bezala, ez? Zer gertatzen alden, nola gure ingurumariek bihurtzen aldiren bizigaitzak, ez? Hemen bizitzea ezinezkoa izatea, eta horrek karriko dituen bortxazko migrazio klimatikoak deitzen direnak, nola horrek guri ere egiten aldakun, ja gure inguruneokek momentu batean ez aldiren bihurtuko bardea moduko batzuk, ez? Eta horrek kezka sortzen du, eta teknikari haiengan bistakoa zenez, ongi ulertzen dutenez, ere bai. Hoxe nik gogoan dut, adibidez, Pirineoetako glaziarrak ikertzen lan iten zuten jendekin solasten zirenean, egiazki kezka hoi bizitzen dutela eta gorpuzten dutela, egunero baten direlako arat eta kusten dutelako, glaziarrak nola diren urtzen, nola elur gutiago egiten duenan, eta beraz horrek hango ekosistemetan, hango hauntzetan, hango faunan ere nola eragiten duen erte bateko, ez? Eta etorkizuneko begirada hoi duzunean, segurazki ere, kezka hoi handia. Eta aldi berean erren natzun, ilusioa ere, baitere, nola baitere gauza kiki eta hundietan lanian airen jende horrek usten duelako, egiazki gauzak bertze modu batera iten aldirela, ez? Hondakinena adibide bat. Gure ohitura da, lau hondakin zaku handi ipatzea, lau kontenedore, lehen hori ere ez. Eta gana horrat eta atzentzen dugu, ez? Badire bertze proposamen bat, atezateko bilketa, urdiainen egiten duten, arte bateko sakanan, ez? Eta kusten duzurean horrek ze efektibitate duen, eta nola batean pasatzen zaren 190 inguruko birzikla pentasetara, horrek ematen duena da, da, gogoa gauza handitzekin aitzinet segitzeko. Beraz, bi gauza horiek, ez? Ilusioa eta kezka. Ikusten duzu horretan birziklatzen hasi diren nolabait ere eskualdeak aurrera egiten dutela baita ere horretan, badai izaten dira arrankurek, nola ikusten duzu? Errexago da deus ez egitea? Segurazki ere bai, errexago da deus ez egitea, ez? Nola erran, errekan korrontean kontra igeritia baino, hobeda errekan behiti gaten ustia zure buru, ez? Hori normala den bezala. Hondakinen kontuekin, akaso berexiki. Zeren hondakinena da afera bat,
inori ez zaigula sobera import, eta aldi berean dene importa zaiguna pile bat, ez? Zertaz, zeren inorek ez ditu nahi kontenedoreak ez bere etxe ondoan, ez bere etxetik urrun. Eta gai problematiko izaten da, ez? Zuk batzen baduzu, hondakin teknikariek kontatzen duten Miremeok ikerte bateko hemen baztanen. Batzen baduzu kontenedoriak etxe ondoan, jendeak eixu da, usainen gatik, edo biztara susie delako, edo zein arrazoinen gatik, ez? Eta orduen lekutzen batuzu eta urrunpatzen batuzu, orduen jendeak eixu da, ganbarra delako pikutaraino, ez? Kontu hori eramatera, ez? Bueno, hola funtzionatzen dugulako, normala den bezala, errexago da, ez? Kaka ondotik komunian, bomba sakatu eta atzentzen zara. Zapatzen duzu eta atzentzen zara hor gertatu dena, eta bertzen nonbaitera garen da kaka, ez? Eta metafora erabiltzen aldugu, pentsatzeko nola funtzionatzen dugun, ez? Eta orduen, kostatzen du, baina aldaketak badire. Zanen kasuan ez orain, ez? Puntu garbi hori ere indute, eta uste dut bertze eskualde bat bakarrik gelditzen dela Nafarroan puntu garbi hori ez duena, beraz, hortan aldaketa hondiz maten nahi dire, eta Nafarroa, egin batean eredugarri da hortan ere bai, eta gero badire eredu batzuk, bistakoa dela, horrat ganbarko garela momentun batean, ez? Sakanako erraten ginuna, atez-ateko gorrekin, lortzen duzula jaia, hondakin guztiek hartzea eta birziklatzea, beraz, horrat ganbarko ginen. Eta hondakinekin gertatzen dena da, kusi da, kontzientziazioaren, nola erran, saiakerak mandituela bere fruituak, ez? Gaur den egunean gaztetxo guziek arron normalizatu dute edo dugu gauzak, ez? Bere xibar direla, eta beraz, kristala botatzea edo denazaku batera, edo kristala hartu eta bota kontenedore urdinera, bistara bakarrik, ez? Mine ematen daku, hoi da, aitzinetik lanketa luz eta handi bat indela. Gertatzen dena da horrek manduela maten altzuena, ez? Nik uste dute. Hemen baztanen, uste dute uneko 50 ingurukoak izaten dira birziklapen tasak, usi beharko zen. Baina, hor ja, nola erran, portzentaia gehiago handitzen gatia kontzientziazioan bitartez, ja zaila da. Orden pasatu behar dena ja da derrigortzen modelo batera. Gaur egun ez da derrigorrezkoa birziklatzea. Hola pentsatut ere gauza nahiko erua, ez da derrigorrezkoa zu baten altzara, eta bota dena kontenedore berdien, ez da japasten. Baina, biztan da ez dela posible, eta beraz orai, marko da segurazki ere, hoi gehiago kontrolatzera, neurtzera, eta isunak patzera, edo nola baitere regulatzera, baitzin eiteko. Baina hortan bada bide luzia eta torriko zaigu heldu den urtetan, segurazki ere aldaketan dana bat, bide hortan. Garraioaren kontua? Garraioa da aldaketa klimatikoaren gako nagusietako bat, ezpada nagusia. Aldaketa klimatikoaren edo berotegi gasen isurien arrazoi nagusia gure inguruetan garraioa izaten da, mugikortasuna, ez? 3 bloke handi daude, garraioa, industria eta etxebizitzetako kontsuma, hor daude energia kontsuma handiek eta eraberian isurien iturri nagusiek, eta garraioana bereziki garrantzitsua da, gainera industriarekin ere lotura handia duelako, industria posible egiteko, ez? Edo nola dago nine, garraioa beharrezkoa da, urruneko kamion horiek tortzen, ez? Bidasoak egiten duen lana, behobiatik sartzen diren kamion guzti horiek, ez? Garraio guzti hori, nazioarteko garraio guzti hori beharrezkoa da, industriak gaur den egunean funtzionatu izateko, eta gainera bereziki, Nafarroan eaen, Hego Euskal Herrien, garraioaren industriak toki handi hartzen du, Volkswagen enpresa, edo Mercedesena, eta barrez, automozioaren industrian horreite gakoa da, Eta beraz, erten ginoen hortatik aratago, garraioa bere hartan, ez? Eta garraioarena arrongai zaila da. Egia da, arrongai zaila dela, zeren gure biziek antolatu dugu horren arabera. Zerra nahi du, zuk igual iten duzula, orai zure lana dago, hemendik 50 kilometrotara, ez? Eta zuk bizia hola antolatu duzu. Ikasi duzu, indituzu ikasketa batzuk errate baterako, Iruñan dauden lanak inal izateko, ez? Eta orden, zuk hor, zure bizien urtean dara man batuzu hortako, unibertsitatean laniteko, mandezagun, orainik nola iten diotuko horri eta galditzen naiz hemen baztanen lanian, ez?
nola baitere ulertuta, ez, beharko zela garraioaren afera hori gutxiagotu. Baina zaila da, ez, komplikatu da. Garraioarekin zer inbarko da? Bueno, bi estrategia nagusi, segurazki ere. Batetik, edo hiru, batetik gutxitu, hau da, gutiago mugitu barko gara, edo ezain modu frenetikoan, bai, gure garraio pribatu horrekin, ezin gara segurazki ere egunero goiti beiti ibili alde batetik bertzera, ezin da izan supermerkatu zentralizatuen modelo hoi, ez, estatu batuetan aize errotuago dagona, ez, nola baitere, zentro komertzialak iten dituzte, supermerkatuak, ez, eta lakoak, eta arat gaten gara autoakin, eta gero auto horrekin tortzen gara gure txaletera, eta parkatzen dugu, ez, eta dena autoakin iten dugu. Garraio modelo pribatu hoi gutxiagotu barko da, hoi alde batetik, bertzetik, mugitzeko modu aldatu barko dugu, bai, garraio pribatutik publikora pasatuz, eta gainera auto pribatutik, bizikleta, autobus, nola ez, eta oinezko moduetara pasatuz, bai, hor aldaketa bat egon marko da. Eta hirugarrenik, gelditzen diren auto guzi horiek, hoi delako hemen afera, gelditzen diren auto horiek elektrifikatu inbarko dire, bai. Orduen, bueno, galdera hori nire duzu pausatzen alda. Nola iten da, hemendik 15-20 urtetara Euskal Herrien, orain baitugun, autoen erdiek izeteko. Oida galdera bat, komplikatue horrek eskatzen duelako ekonomia guzien eta gure bizi estilo guzien aldaketa bat. Nola kentzen dire Elizondotik, ez dakitzen bat ehunka auto, ez? Eta parkin. Bazanen badire 5.000 auto eta furgoneta pribatuek, ez? Nola kentzen dire hoien erdiek. Bueno, galdera arront zaiak dire, eta beraz erran bezala, zerbait imarko da gutxiagotu, gure mugitzeko moduek aldatu, gero imarko dena bizikleta eta bar, eta gelditzen diren auto horiek, zerretara gateko, bertze beharretarako ambulantziak eta horiek elektrifikatu, holako zerbait. Badiduri, aipatu duzu garraio publikoan, badiduri garraio publikoan eta mugikortasun inguruan, hirietan lantzen ari direla moduak, gutxiago, herrietan, eta, bueno, nola baitere, zentrotik, metropoli hortatik, hau da, Iruñetik, urrun daude herriak edo eskualdeak. Hor, badaude, baitere movimentuak uste dugunez sakanaldean eta hori eskatzen dutenak, horren inguruan zerbait jaso duzu, egin dituzulaik elkarrizketa hori? Bistakoa da, Nafarroa nahi direla landa eremuko garraio publikoi ere landu nahian. Egia da hirien desberdina dela, hirien errexago da, hiriko mugikortasuna distantzia honditzez, izaten direlako 20-30 minutotik behitiko traiektuak ez, eta hori aldatzen alduzu, modun maiko errexago batean, bizikletara pasatuz, oinezko mugikortasun ereduetara pasatuz, eta autobusek edo tranbiak edo bertzelako modeloiek patuz ez, baduzunez jendean dana bat, bistakoa da, bihurtzen aldela ekonomikoki ere bideragarria. Eta gainera idire saiatzen, Paris da hortan eredue, 15 minutuko hiriek sortzen, horrek erran nahi du, oinarrizkoak diren zerbitzu gehienak, hezkuntza, etxeko beharrak, jatekoak eta bar erosteko tokiek, osasun gintza edo osasun publiko eta bar, 15 minuton bueltako inguru batean egotea, eta beraz, zure auzoan bizializate, hori da azken fina, eta hortan aldaketan dana bat maten nahi dire. Eta, hoi erran bezala hirietan, baina landa ere muen galdera, kasu pixket desberdinago da. Alde batetik erramarko zen, akaso ez garela mugitzen uste dugun bezain bertze. Gedal, jendean dana bat gaten dela diez, baztenetik Iruñera lanera, baina ez da uste dugun bezain bertze. Egonen dire, igual, 150 pertsona, 200 ez dakitzen bat gaten direnak, baina gehiengoak segurazkere hemen lan eta bizi iten du. Beraz, hoi ere, ez da bistatik galdu behar. Eta landa eremuek eskatuko du buruei zer pentsatu ematea. Hautsi barko dire gure eskema kultural batzuk, eta gero aldaketa batzuk ere bai egin, ez? Eskema kulturalekin zerra nahi dut. Hirien 20 minutoko ibilbide bat itian, bizikletan edo oinez, gauza guziz arrunte da.
Bartzelonan berrogeita hamar minuto oinez zitea ez da gauze bat ere arraroa. Baina hemen, Elizondotik Arizkunera oinez edo bizikletan gatia, onditzaien burutik pastuko, edo erranen zute, baina zer ez da erotu, nola martzara Elizondotik Arizkunera, baina eski Elizondotik Arizkunera bizikletan, 10-15 minuto egoin dire, bai? Orduen, hor badago, afera kultural bat, pertzepzio kontu bat, edo bertze arrazoiak egoin dire, baino guziz posible da, adibidez, Elizondotik Iruritara, inguruko herrietara, autoa hartu gabe mugitzea, bai? Eta hori bai da, egin batean aldaketak kultural. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.